Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko saiora. Gaurkoan gurekin izango dugu Fernando Barrena, Euskal Herria Bilduko eurodiputatua. Eta ondoren, Edurne Egino, Izquierda Ezkerrako zinegotziarekin ere hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak Nafarroan egoitzetako gaueko aisialdiko tabakoarekiko eta botelloiarekiko murrizketak gaurko egunera aurreratzen direla dio. Argazkian aldiz, 0 hirua ikasgeletara itzuli dela irudikatzen du. Horretaz gain, Navarra Suma eta PSN Nafarrei monarkiaz ez galdetzeko elkartu egin direla nabarmentzen du Notiziasek. Eta bestalde, Kayetanak Kasadoren aurka jo duela aipatzen du, bapatean alboratua izan ondoren. Azkenik, futbolean, Osasunak berriro taldean eta baloiarekin entrenatzen duela jakinarazten du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak azpimarratzen duenez, Nafarroak gaurko egunera aurreratu ditu COVID-19 geldiarazteko murrizketa berriak. Argazkian, Iruñako haur eskoletarako itzulera erakusten du. Bestalde, Iruñean, kalean edateagatik 59 laguni isunak ezarri dizkietela jakinarazten du egunkari honek. Eta gai aldatuz, eskoletako zuzendariek eskolaz kanpoko jarduerarik ez egotea eskatu dutela ere aipatzen du. Horretaz gain, Nafarroako Federazioak ez duela futbolaren praktika baimentzen azpimarratzen du azalean. Baita Casadok Álvarez de Toledo bozeramaile kargutik kendu duela ere. Bukatzeko, Zarzuelak errege emeritua Espainia utzi zuenetik Abu Dhabin dagoela berretsi duela ere jasotzen du egunkari honen gaurko azalak. Gara ikus dezagun. Titularrak giza hondakin gehiago aurkitu ondoren, Zaldibarren bilaketak segitzen duela dio. Argazkiaren bidez aldiz, Arantzadik handia berreskuratu duela jakinarazten du. Bestalde, datuak gorabera, Lakuak eta Iruñeak ikasgeletarako itzulerari lehentasuna ematen diotela nabarmentzen du Garak azalean. Eta 425 kasu berri izan direla azpimarratzen du, ia erdiak Bizkaian. Gai aldatuz, Juan Carlos de Borbón, bere kobrantzen jatorritik hurbil, hau da, Arabiar Emiratu elkartuetan ezkutatu dela jakinarazten du. Bestalde, erreportai bat iragartzen du, zientzialariak sarean zientziarekiko grina sortzen dabiltzala azalduz. Eta amaitzeko, Sánchez Ostiz idazleari egindako elkarrizketa ere nabarmentzen du azalean. Berriarekin jarraituko dugu. Titularrak Zaldibarko zabortegian gorpu baten aztarnak aurkitu dituztela nabarmentzen du. Argazkiaren bidez aldiz, Irungo Harrera sarearen lanera bideratzen du atentzioa. Bestalde, handiaren misterioa argitu dutela aipatzen du. Eta horretaz gain, Jaurlaritzak ekainean egitekoa zen hezkuntzako lan eskaintza publikoa abenduan egingo duela jakinarazten du. Azkenik, Nafarroan gaurtik aurrera gaueko aisialdia mugatu eta kalean erretzea debekatuko dutela jasotzen du azalak. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, gobernuak gaueko aisialdia mugatu eta kalean erretzea debekatu duela da. Gainera, Iruñeko haurreskoletan ikasturtea hasi dela jakinarazten du, 845 haurrekin. Eta azkenik, ikastetxeetako zuzendarien elkarteek Jimeno kontseilariari irakasle gehiago eskatu dizkiotela ere nabarmentzen du komunikabide honek. Udalerrietako albisteak ikustera pasa gaitezen. Berriobeitirekin hasiko gara. Artikako liburutegi publikoa, Maria de Maeztu kulturetxea, itxita izanen da gaur eta bihar. Horretaz gain, Berriobeitiko udaleko 2020ko kultura, kirol eta gazteentzako diru laguntzak eskuratzeko interesa duten pertsona eta entitateek irailaren 2 arte aurkez ditzakete beren eskaerak inprimakia udal erregistroan 9:00 ordubietara aurkeztuz. Informazio osagarria abuztuaren 3ko Nafarroako aldizkari ofizialeko 170 zenbakian eta deialdiaren oinarriak jasotzen dituen dokumentuan aurki daitezke. Guztiak udalaren webgunean eskuragarri. Berriozarrera pasako gara.
Kultura kalean programaren barne, ostegun honetan, 8etan, aurrentzako ikuskizuna egongo da Trokolo taldearen eskutik. Kioskoa izenburuarekin Nafarroako emaileen plazan eta euskaraz. Gainera, larunbatean, 8etan, kontzertua izanen da Doinua musika banda, gaiteroak eta Berriozarko erraldoiekin Eguzki plazan. Horretaz gain, gazteriaren udako jarduerak 12 urtetik gorako Berriozarko gazteentzat pentsatutakoak ere badaude. Hurrengo asteartean, abuztuaren 25ean, abentura irteera bat egingo da eta izen emateko udal webgunearen bidez egin behar da eta 10 euro ordainduz. Orkoienekin jarraituko dugu. Ostegunean, 7etan, zirkuko animazioa egonen da gizarte etxeko kanpoko pistan. Doako jarduera edukiera mugatuarekin. Gonbidapenak gizarte etxeko kirol eta kultura zerbitzuaren bulegoetan edo telefonoz eskatu daitezke. Astelehenetik ostiralera 9:00 ordubietara, eta edukiera aldez aurretik betetzen ez bada, unean bertan sartu ahal izango da jarduerara. Horretaz gain, hurrengo asteazkenean, 7etan ere, Rockstar musikala egonen da toki berean. Rockstar parte hartzea bultzatzen duen kontzertu bat da, azken 40 urteetako rock eta pop abesti hoberenekin. Iruñearekin bukatuko dugu. Astelehen honetan, hau da, atzo, hasi zen 2020-2021 ikasturtea udalaren 11 haurreskoletan. Ikasturtea koronavirusaren alerta sanitarioak markatuta abiatu da. Eta hori dela eta, berariazko kontingentzia planak ezarri behar izan dira eskola bakoitzean. Non jaso baitira, aurrentzako zein bertako 251 langileentzako prebentzio eta babes neurriak. Astelehen honetako datuen arabera, 0 eta 3 urteko bitarteko 845 haur daude matrikulatuta ikasturte berri honetarako. Kontingentzia planaren ereduak, Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuak, Osasun Departamentuarekin koordinaturik, ezarritako protokoloa du oinarri. Pandemiaren bilakaeraren arabera izan daitezkeen zenbait egoera aurreikusten ditu. Lehenengo egoera, hau da, gaur egungo normaltasun berria. Bigarren eta hirugarren egoerak non egoera epidemiologikoak okerrera eginen luke. Eta laugarren eszenatokia non eskolak itxi beharko liratekeen agintari sanitarioen ildoei jarraituta. Eta gai aldatuz, Iruñeak energia trantsizio eta klima aldaketarako estrategia abiatuko du heldu den urteko lehen hiruhilekoan 2030 urtea jomuga hartuta. Estrategia ildoak eta ekintzak zehaztuko ditu, aurrera pausoak eman daitezen energia trantsizioan, klima aldaketaren kontrako borrokan eta hiria klima ondorio eta arriskuen aurrean egokitzeko prozesuan. Ekimenaren xedea estrategia bat diseinatzea da, ikuspegi komuna, zeharkakoa eta epe luzekoa abiapuntu hartuta. Iruña beharrezko mekanismoez hornitze aldera, aipatu ingurumen erronkei aurre egin diezaien. Labola enpresak kudeatuko du kontratua eta lana datozen 4 hilabeteetan eginen dute 4 fasetan. Lehenbizikoa lanen planifikazioa eta proiektuaren koordinazioa da. Segimendu batzorde bat eta estrategia batzorde bat eratuko dira. Eta mekanismoak ezarriko dira informazioa elkar trukatzeko. Bigarren fasean diagnostikoa eginen da, eta horretarako eskuragarri dagoen informazio guztia bilduko da, Iruñeko energia egoera eta klima zaurgarritasuna aztertzeko. Hirugarren fasean energia trantsizio eta klima aldaketarako estrategiaren 2030erako helburuak zehaztuko dira, eta ekintza plana izena duen laugarren eta azken fasean energia trantsizio eta klima aldaketarako estrategiaren ekintzak zehaztea proposatuko da. Estrategia honen barruan parte hartzeko prozesu bat ere garatuko da. Iruñeko udaleko teknikariak, herritarrak eta gizarte eragileak engaiatzeko xedez. Talde dinamika baten metodologia erabiliko da eta zenbait tresna baliatuko dira erabakiak hartu eta adostasunetara iristeko. Parte hartzeko prozesua 2 bloketan egituratuko da. 3 partaidetza saio taldetan eta 6 bilera tekniko udal alorrekin zein intereseko organismo eta eragile sozioekonomikoekin. Joan gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, hodeiak eta ostarteak ikusiko ditugu zeruan. Barnealdean, hodeiak ugariagoak izango dira kostaldean baino, baina hala ere, une askotan, ostarte politak zabalduko dira edonon. Zenbait momentutan, litekeena da hodeitza trinkoagoa izatea, eta barnealdean tanta batzuk botatzea. Goizean, hegohaizea ibiliko da, eta temperatura 27-29 gradu artera iritsiko da.
kostaldean brisa ibiliko da arratsaldean. Bihar, asteazkenean, eguzkia eta beroa izango dira protagonista. Bero handia egingo du eta hego haizean nagusituko da egunaren lehenengo zatian. Temperatura igoaraziko du eta baliorik beroenak 35 gradu ingurukoak izango dira leku gehienetan. Itsasertzean brisa sartuko da arratsaldean eta pikin bat arinduko du beroa. Goizaldean, hodei multzoak agertu arren, gainerako orduetan zerua nahiko garbi egongo da. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ikus ditzagun gaurko eguneko efemerideak. 1933ko abuztuaren 18an Roman Polanski poloniar film zuzendaria jaio zen. Gainera egun berean, baina 1975ean Igor Elortza bertsolari bizkaitarra jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez duela 25 urte 1985ean Julio Caro Baroja antropologo, historialari eta hizkuntzalaria hil zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, 2008 urtean, Leire Olaberria txirrindulari ikastegietarrak brontzezko domina lortu zuen Beijingo Olinpiar Jokoetako pistako puntuaketa proban. Orain hemen gurekin Fernando Barrena dugu, bera Euskal Herria Bilduko eurodiputatua da. Kaixo, Fernando. Kaixo, egunon. Zer moduz? Oso ondo, bai. Zirkustantzia hauetan, esan behar da, baina, oraingoz ondo ezin gara kexatu. Eta, asko hitz egin da, Europar Batasunean azkenean lortu den akordio horri buruz. Ze balorazio egiten duzu akordio horrena? Jarrera kritiko izanagatik ezin da ukatu eta hori lehenengo planoan jarri egin behar da erabaki historiko bat dela, Europar Batasunaren historia osoan inoiz Europan instituzioak ez dira zorpetu krisi handi baten inguruan edo krisi handi bati aurre egiteko. Lehenengo aldia da, kantitateak gainera ez dira batere mespretxagarriak. Eta zentzu horretan, nik uste dut pozik egon behar dugu, Europatik funtsa batzuk etorriko direlako eta funtsa horiek garrantzi handia izango dute pandemiak hemen utzi dituen ondorio ez bakarrik osasun aldetikoei, baizik eta ekonomiko eta sozialei aurre egiteko. Baina horrekin batera esan behar da, gauza guztietan bezala, erreparatu behar zaiola letra txikiari, eta esan behar da, funtsa horiek, diru horiek badatoz, etorriko direla, baina baldintza makroekonomikoak izango dituzte, Eta beraz, guri letra txiki horrek kezkatu egiten gaitu izugarri. Zeintzuk dira baldintza hauek, hainbeste kezkatzeko? Badakizu, azkenean erabaki dutela, Estatu Espainolari etorriko direla 750.000 milioi euro, horietatik 380.000 izango dira transferentzia zuzenak, subentzioak, ongi ulertzeko, bueltatu behar ez diren diru batzuk, eta gainontzekoa 360.000 milioi euro, horiek etorriko dira kreditotan, Beraz, kredito hitzak esaten duenez, diru hori bueltatu egin behar da. Bueltatu egin behar da oso interes txikiekin, baina bueltatu egin behar da. Ez hori bakarrik, bai subentzioak direnak zein bueltatu behar diren kredito horiek baldintza batzupean datoz. Zuk ezin duzu diru hartu eta nahi duzun bezala gastatu. Ez. Aurkeztu egin behar dira proiektu batzuk Europar Komisioari eta esan zertan eta nola gastatuko duzun
diru hori. Komisioak onartu egin behar dizu eta horren arabera gastua egin daiteke. Zer gertatzen da? Batez ere, bigarren parte hori, bueltatu behar den diru horrena gehi interesekin horrek eragingo duena izango da, handituko duela Estatu Espainolaren zorra, zor soberanoa deitzen den hori, estatu bezala daukan zorra, eta Europak ez ditu bertan bera utzi, orain dela 10 urte indarrean jarri egin zituen zorpetze eta estabilitate arauak, Horrek esan nahi du, Estatu Espainolak ezin duela zorpetu barne produktu gordinaren 60%tik gora, eta bere zorpetze maila ezin dela 3tik pasa, 3tik pasa. Horietako bat gertatuz gero, Europan instituzioak habilitatuta daude modu bateko edo besteko interbentzio ekonomiko bat egiteko. Eta gainera ez dezaguna ahaztu, egin duten akordioaren arabera, eta frugalak dituzten estatu horien eraginez, Holanda buru, erabaki dutela eskatu diren proiektu horien araberako gastua beraien ustez gaizki egiten bada, beraiek eskubidea daukatela akordio horretatik erretiratzeko. Beraz, esan nahi dudana da, nire ustez kezkagarria da, adibidez, Estatu Espainola zorra handiagotan sartzen baldin bada, hori gobernuak aitzaki bezala erabili dezakela murrizketak egiteko edota bertan bera uzteko hainbestetan iragarri egin den erreforma laboralaren aldaketa hori. Segurazki nik esango nuke erreforma laboralaren aldaketa egoera honetan gero eta urrunago ikusi daitekela eta gero eta hurbilago agian pentsio sistemaren erreforma. Dagoeneko zerbait iragarri da, zerbait erreformatuko dela, eta akordio honek ekarriko dizkigun zama eta zor berriak ordaindu beharraren testuinguru horretan, segurazki pentsio sistemaren erreforma planteamendu murriztaile batera enfokatu daiteke, Beraz, horrek kriston paradoxa dakar Estatu Espainolera, ezkerreko gobernu bat daukagulako, PSOE Podemos gobernu bat, hainbat neurri aurrerakoi itundu zituztenak, eta adibidez gure babesa jaso egin zutenak zentzu horretan neurri horiek martxan jartzeko eta beste talde parlamentario batzuekin batera, baina guk susmatzen dugu gobernu hortan dagoen alderik kontserbadorenak, hain zuzen alderdi sozialistak, egoera hau erabili dezakeela aitzaki bezala eskuko balazta sartzeko eta agian atzera egiteko hainbat kontzeptu sozialetan. Esan duzunaren arabera, hori gertatuko balitz ere, Europatik nolabait aginduta izango litzateke, ez? Bueno, Europak ezarritako baldintza makroekonomikoengatik hori horrela da, ez? Baina, gero zen neurri hartu egiten den hori betetzeko ez da bakarrik Europan erantzukizuna, baizik eta estatu bakoitzeko gobernuaren erantzukizuna, ez? Eman dezagun, Madrilen gobernuan egonda, Europak ezarri ditzazke baldintza batzuk diru horiek bueltatu ahal izateko, baina Madrilen zu dirukutxaren zaintzaile aritzen baldin bazara, zuk jarri behar dituzu irizpide batzuk, dirua zertan gastatzen den eta zertan ez. Eta hortan sartzen baldin bagara, nik uste duk, denok badauzkagula buruan, hemen bertan, Nafarroan egiten ari diren makrolan erraldoiak oraindik ere inongo zentzurik ez daukatenak, eta pandemiaren egoerara iritsi gabe, aurreko urteetan ere, izugarri baldintzatzen ari zirenak inbertsio sozialak Nafarroan beraka, ez? Beraz, Europak badu zer ikusirik, bai, eta honek kalteak ekarri ditzazke, arriskuak behintzat bai, ikusiko dugu nola doan kontua, baina gero zuk ere badaukazu margen bat erabakiak hartzeko eta zure erantzukizun politikoa hortxe gado, kasu honetan Madrileko gobernuaren ardura politikoan. Eta gero hartzen diren neurri horiek edo, nolabait, Europako beste estatuek ere zer esana dute? Madrilek hartuko dituen neurrietan adibidez, edo nora bideratzen duen diru hori, Europako beste estatuek nolabait zerbait? Bueno, hor badago bi gauza, batetik adostu dutenen arabera, badakizu dagoela frugalen taldea ditzen dena,
Hor daude ipar estatuak, Dinamarka, Suedia, Austria eta Herbereak horren buru dira. Eta horien presioari esker lortu egin zuten, hain zuzen, halako seguritate klausula bat jartzea beraien alde, ez? Zer esan nahi du horrek? Lehen esan dudan bezala, horrek esan nahi du estatuek aurkeztuko dituzten, Italiak, Frantziak, Espainiak aurkeztuko dituzten proiektuak emango dira edo subentzionatuko dira edo kredituak emango zaizkie modu zehatz batean, eta gero fiskalizatuko da ea diru horiek hortan gastatu egin diren, hori oso ondo dago, oso ongi, da, administrazio publikoaren oinarrizko printzipio bat, eta oso ongi dago, ez? Baina gero, beraiek lortu zuten ezartzea eskubidea, beraiek gauzaren batekin ados ez du ezertan irregularidade bat izan behar. Igual, desadostasun politikoa. Desadostasun bat egotekotan, atzera egiteko eta beraien aportazio ekonomikoa hortik erretiratzeko. Eta hori izan daiteke arazo latza fondo horien viabilidaderako, ez? Azken finean, Europar instituzioen bermepean eskatzen zaizkie bankuei funtsa horiek, baina baita ere estatueren bermepean, ez? Sistema finantzarioaren aurrean horrela egiten da. Orduan, problema izan daiteke. Eta gero, banaketari begira badago beste arazo bat. Hemen Nafarroatik, Euskal Herritik begiratuta ezin dugu ahaztu gu Europaren aurrean Euskaldun bezala agertzen geha, baina gu oraindik ere ez da agertzen mapa politikoan. Euskal Herria estatu bezala oraindik ez da agertzen. Nahiko genuke eta hortan gaude, ez? Baina diru horiek, etorriko dira, funtsa horiek, etorriko dira zuzenean Bruselatik Madrilera, ez dira pasako ez autonomietatik, ez udaletatik, ez da euroerregioetatik ere, euroerregioak ez dira funtsa hauek kudeatzeko referentzia, ez dira sujetu horretarako, estatuetara doaz zuzenean, eta estatuek erabakitzen dute nola, norekin eta noiz, ez? Eta beraz, nik uste dut zentzu horretan badela salagarria, behintzat maigainan jarri egin behar da, gauzak egin diren modu honetan, estatuak ez diren gainontzeko instituzio guztiak, autonomikoak, kasu honetan Nafarroako gobernua, Gasteizko gobernua, eta esan dizudan bezala, adibidez, Akitania, Nafarroa, Euskadi, euroerregioa, ez direla, ezer, hor gelditzen direla ikusle bezala, zer gertatuko den, eta Madrile gauzak nola egin erabaki zain, ez? Eta orduan nik uste dut hori ere, azkenean, Estatu Espainolean esan dugu pandemiaren gestioaren hasieratik nola kudeaketa eta konpetentzia guztiak zentralizatu egin diren, bazegoela, kritika politikoa bazegoela, ematen ari zela 155 bat estalita konpetentzia sanitarioei dagokienean. Nik uste dut, testuinguru honetan, testuinguru europarrean ere bai, ikuspegi zentralista hori eta estatuen erabat aldekoa nagusitu egin dela. Eta nire ustez, errealitate lokalei egiten dien kalteaz gain, nik uste dut oso kaltegarria dela Europar proiektu federalaren etorkizunerako. Eta hau guztiago esan da, benetan positiboki baloratzen dela akordioa? Positiboki baloratu behar dugu derrigorrez, pandemia honek izango duen eragin ekonomiko-soziala ja izaten ari dena itzela delako, ez? Eta Estatu Espainolaren kasuan beharko dira milioi ausko euro honek eragingo dituen kontingentzia sozial guztiei eusteko. Erteak direla, langabeziak direla, eta era guztietako babes sozialak, ez? Gastu sanitarioa adibidez biderkatu egin da, oraindik, irailean ez dakigu kursoa nola hasiko den, baina denak apuntatzen du klaseak biderkatu egin beharko direla, edo kopuru txikiagoekin, segurazki kontratazioak egin beharko lirateke, ez dakigu egingo diren, baina egin beharko lirateke, irakasle eta irakasleenak, eta beraz horrek dirua eskatzen du. Guk ez daukagun diru bat, edo behintzat parte bat igual izan genezake Nafarroan eta Euskal Erkidegoan, baina ez daukagu behar genukeen diru guztia, finanziazio bat behar da. Eta beraz, Europatik datorren diru hori guztia izango da
bueno, pues ez gaitezen engainatu, euri freskoa bezala. Baina, karo, gero euri horrek murrizketak haseko ekartzen gaitu baditu, denbora batez, baino gero oso present izan beharko dugu horrek ze ondorio izango duen. Parte bat bueltatu behar delako, eta horrek handituko du gure zorra, eta segurazki gero, bueno, etorri daitezkela esaten, aizu ez daukagula dirurik hau bueltatzeko, eta beraz murrizketa berriak egin behar dira. Aizu, baina diru hau ez altzen, ez? Gastu soziala egiteko, eta segurazki momentu horretan esan beharko dugu murrizketak egin behar badira, ez daitezela izan gastu sozialetik, baizik eta olako emergentzia egoera batean nire ustez guztiz denboraz eta lekuz dauden beste gastu batzutatik. Adibidez, abiadura handiko trenak jarraitzen du izaten fondorik gabeko putz bat ekonomikoki begiratuta. Infrastruktura bat oraindik ez dakiguna non hasiko den eta zerekin lotuko gaituen, Nafarroan behintzat eta Euskal Erkidegoan ere bai, eta urteak daramatzana modu oso negatiboan eta kaltegarrian baldintzatzen inbertsio sozial publiko guztia, ez? Beraz, ikusiko dugu momentu horretan, ez? Baina nik uste dut, erne egon behar dugula behintzat, dirua etortzea oso ongi dagoelako, baina diru hori ze baldintzatan bueltatu behar den, horrek eskatu behar gaitu. Erne egon behar dugu, tokatuko denean, momentuko agintariek, ze erabakirekin etorriko zaizkigun. Erabaki horiek pasatzen baldin badira, inbertsio soziala murriztetik, nik uste dut ezkerreko politikari batek esan behar duela ezetz. Baina are gehiago egoera honetan, zeinean pandemiaren ondorioz gure herritarren, gure populazioaren gero eta sektore zabalagoak egongo dira babes handirik gabe gertatzen ari den egoeraren aurrean. Eta jenderi babestu behar da, ezin dugu inoratzean utzi. Orduan, iruditzen zaizu gero diru hau itzuli behar den momentuan badaudela beste tokietatik non hartu daiteken, kendu daiteken? Jakina, dirua egon badagoelako. Kontua ez dagoela dirurik. Kontua da, beti bezala, administrazioan non gastatzen den diru hori, ez? Eta lehentasunak markatu egin behar dira, eta horren arabera diru hori kolokatu behar den tokian. Eta esaten nizun, nik uste dut ezkerreko ikuspegi batetik, lehentasuna beti izan behar du ongi izate soziala, eta okerren daudenak babestea, bai sistema edukatiboaren bidez, zein osasun sistemaren bidez, zein beste prestazio sozial batzuen bidez, ez? Hori egoera kakotxartean normal batean, baina egoera honetan are gehiago gertatzen ari diren egoerak, pandemiaren ondorioz, bai, langabeziak, erteak, ez dakizen bat. Orain arte, modu duin batean bizi izan den jende askok, arazoak ditu bizi ahal izateko, ez? Eta gizarte solidario batean ezin dugu inondik ere permititu honelako emergentzia batengatik gure gizartearen sektore zabalak gelditzea guztiz aire librean inongo babesik gabe. Nik uste dute esango nuke gizarte baten sendotasuna eta kohesioa horrelako egoeretan demostratu egiten da, elkartasun hitz potoloa baita, ez? Esan duzu ez, orain Madrilek erabakitzen duela kasu honetan autonomia, erkidego bakoitzari ez, zenbateko dirua bideratu, eta noiz jakingo dugu hori? Horra bidea, presidenteen konferentziak egondu dira, eta horre badaude proposamen batzuk, eta Madrilek azaldu die nola egingo duen, oso modu zentralistan, eskatu die ere bai komunitateak izan ditzazketen eta udalek izan ditzazketen erremanenteak estatura bideratzea, eta hori nik uste dute onartezina da. Udalek izan ditzazketen, hainbat udalek dauzkate kutxa erremanente batzuk ezin izan du dituztelako gastatu, zorpetze arauagatik eta gastu mugaren arauagatik. Eta orain eskatzen ari zaizkie erremanente horiek, eta nik uste dut hori onartezina dela, diru horiek izan beharko direla, geratu beharko direla, sortu dituzten instituzioetan. Beraien politikei esker
lortu egin delako erremanente horiek eduki ahal izatea eta beraien eskubidea izan behar du beraiek ordezkatzen dituzten gertuko herritarren babeserako eta ongizaterako erabili behar izatea. Lehen aipatu duzun elkartasuna ere, ez? Depende nondik begiratzen duzun, agian esan dezakezu, hori ere elkartasuna da, diru hori. Bai, baina elkartasuna da zen nahi du, karo, baietz, ez dago inongo arazorik, zuk konpartitzea beharra daukanarekin, baina oso kontutan hartu behar da, Nafarroan behar horiek ez daudela asetuta, eta hemen sortzen ari den egoera honetan, Nafarroa naiz eta zenbakietan, orain arte ez da oso gaizki ibili, badoka zor maila bat, baina zorpetu beharko du, datozen hilabetetan, dagoeneko jari da egiten, lehen esaten genuen bezala, pandemiaren eragin sozioekonomikoa ikusten hasi besterik ez dugu egin, baina orain arte behintzat pandemiari aurre egiteko alde sanitario guztian gastoa biderkatu egin da, milioi euro asko sartu da eta hor dago, esan nahi dute behar propioak ere badaudela eta hor erabakiak hartu egin beharko direla akordio baten ondorioz, eta ez, estatuak etorri eta esan, ekarri zuen etekinak, edo zuen remanente horiek, eta diktatu zer egingo den eta nola, ez? Nik uste dute erakusten ari dela, badagoela asmoa bueltatzeko, autonomiak existitzen ez ziren egoerara, non gobernuak, Espainiako gobernuak agindu egiten zuen, zer egin nahi zuen, eta nola, ez da garai horiek pasatuak zirela uste genuen, ez? Beste batzuk, beste zerbait gehiagoren bilari ginen. Baina, azkenean, bazen joera bat politikoa, ez? Pandemiaren aurretik ere ikusten zena, bazegoela nahi bat atzera egiteko deszentralizazioan eta zentralizazio bat bilatu. Arriskua dago ere bai, pandemia egoera hau aprobetxatu nahi izatea ikuspegi politiko zehatz batzutatik zentralizazio joera horiek indartzeko, ez? Dagoeneko, segurazki ikusi duzunik bezala, telebistako eztabaidetan eta tertuliano asko eta asko jari dira esaten berriro ere aginte bakarra behar dela estatuan denak kudeatzeko eta bla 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 bla. Eta hori mozorratu egiten dute eraginkortasunaren olako irudi batekin, baina ikusten ari gara nork esaten duen eta esaten duzu, bai, zuk nahi duzuna da aprobetxatzea zirkustantzia hau zure eremura eramateko, hori zentralizazioaren eremura eramateko hau guztia, ez? Eta hori arazo iturri besterik ez dela izango. Nola ikusten duzu orain Nafarroaren egoera? Zer duzu gertatuko dela edo zen horabidetan zen neurri hartu beharko lirateke? Nik uste dut momentu honetan Nafarroan emergentzia sanitarioari aurre egin zaiola zeuden bitartekoekin, segurazki egin denaren emaitza onan ere ustez zerikusi handiagoa dauka, bertan lanean ari diren profesionalen esfortzuarekin eta dedikazioarekin eskaini egin zaizkien baliabideekin baino orokorrean nik esango nuke gauzak ez direla gaizki egin, nik uste dut egia izan behar dela, eta segurazki gaizki egin diren gauzak egin diren momentuan etzegoela beste modu batez egiterik, ez inork ez zekielako zeri egiten ari zitzaion aurre, ez? Ni faltan botatzen dut momentu honetan etorkizunari begirako planteamendu zehatzago bat, iragarri da suspertze plan bat egin nahi duela Nafarroako gobernuak, eta nik hasierako zirriborroak irakurri ditut eta ematen ari diren irizpide nagusiak uste dut ez daudela gaizki bideratuta, baina uste dut behar dela determinazio handiagoa hainbat aspektu zorrotzei heltzeko. Nik uste dut egoera honek eskatzen duela datozen urtetarako estrategia publikoaren eskatzen duela birpentsatze orokor bat ematea. Ez da bakarrik pandemiaren eragina, badaude beste elementu batzuk Europa mailan izugarrizko garrantzia hartzen ari direnak,
zehar lerro direnak eta politika gehienen parte esanguratsu izango direnak, eta bi dira, Green Deala deitzen dena edo itun berdea, eta gero bestetik digitalizazioa eta inteligentzia artifiziala. Green Dealaren inguruan nik uste dut, argi dago, sostenigarritasuna jarri behar da, lehentasun bezala, zehar lerro bezala integratu politika guztietan, ez bakarrik industria politiketan, zerikusia dauka gure bizitzaren elementu guztietan, eta hori jarri behar da zentralidadean, eta gero, suspertze plan hortan uste dut digitalizazioa eta inteligentzia artifizialak izugarrizko lekua hartu behar dutela. Guan, Bruselan ikusten ari garena da, eremu honetan, inteligentzia artifizialaren eremuan, gero eta nabarmenago hurbiltzen ari dela historian guztiz disruptiboa izango den momentu bat, inteligentzia artifizialan ematen ari diren aurrerapen guztiekin, hitz egiten ari gara oso epe laburretaz, 3, 4, 5 urtetaz, eta ordurako nik uste dut Nafarroari, Euskal Herri osoari, komeni zaiola oso ongi kokatuta ikerketa horietan guztietan, mundu horren inguruan garatzen ari den hortan, handitu egin behar dela hortan egin behar den inbertsioa, oraindik ere Europako bataz bestearen oso azpitik gaude. Eta ez da kapritxo bat, esan nahi dut, hitz egiten ari gara egoera disruptibo batetaz. Disruptibo hitzak esan nahi du, aldatzen direla ordura arte gauzak ulertzeko oinarri izan du diren kontzeptu ez guztiak, baino bai gehienak, ez? Eta orduan mundua eta gizartea ulertzeko klabe berriak sortu egingo direla. Konparatu daiteke iraultza industrialarekin edo internetaren sorrera zabalarekin edo horrelako momentu batekin, ez? Prest egon behar dugu. Hor mailan egongo ez dana, atzean gelituko da gizarte bezala horrek ekarriko dituen ondorio sozioekonomiko kaltegarri guztiekin. Eta Nafarroak, eta ez Nafarroak, ez Euskal Herriak ezin dugu permititu hortik kanpo geratzea. Beraz, suspertze planari anbizio gehiago eskatuko nioke arlo horretan. Eta pandemiak sortu duen egoera honetan, hausnarketa egitea oso importantea da, eta hori egiten ari da, eta izugarri ongi iruditzen zait, baina orientazioa izan behar du ausartagoa eta bitarteko eta diru gehiago dedikatu aspektu horiei guztiei. Momentu honetan erronka pila bat ditugu aurretik, ez? Esan dezakegu. Bai, nik uste dute oso gizarte, esan nahi dute pandemiaren eraginez, beste egoera horien eraginez, eta segurazki mundu mailan ematen ari den ez irakurketa geopolitiko batetik, ez poloen, ez dakit nola deitu zen, gero eta multipolarragoa da mundua, eta sortzen ari da egoera bat komplikatu, xamarra, oso interesgarria, baino ezinbestean aldaketak ekarriko dituena, ez? Europar eredu politikoari ere aldaketak ekarriko dizkio. Europar Parlamentua hortaz konturatu da, eta aurtengo urtarrilean jarri zuen martxan Europaren etorkizunaren inguruko konferentzia. Horrek izan nahi du, behintzat diseinuan, gizarte zibilean, Europa osoan emango den eztabaida bat, elkarrizketa bat, ideiak jasotzeko, kezkak jasotzeko, eta hainbat gauza norabide berritan jartzeko, ez? Baina lehen aipatzen izkizun bi ardatz horiek, itun berdearena eta digitalizazioa inteligentzia artifizialarena guztiz oinarrizkoak izango dira. Eta gero, izugarri eragingo diote Europaren egitasmo politikoari derrigorrez, ez? Lehen esaten nizun, pandemiaren kudeaketa honetan oso nabarmen geratu egin direla zeintzuk diren Europar instituzioen baitan eta inguruan ematen diren bi korronte nagusiak eta erabateko talka batean daudenak, ez? Batzuk federalistak direnak eta nahi dutenak integrazio prozesua pasatzea bere azkeneko estadiora, hori da batasun politikora, ez? Eta gero beste batzuk, esaten ari direnak, inondik ere ez, estaduek berriro
protagonismoa berreskuratu behar dutela, erreskatatu egin behar direla Europar instituzioetatik estaduek aspaldian utzitako eskuduntzak, ez? Eta, bueno, ez dut oso astuna izan nahi, baina horrek erabateko lotura dauka mundu mailan orain Trump batetik, Rusiarrak eta Txinarrak bestetik, eta mundu multipolar hortan ematen ari den borrokan, ez? Batzutan, bueno, pues, adibidez, Huaweiren inguruan egondu diren embargoak eta gauza horiek, edo Estatu Batuak eta Txinaren arteko gerra komertzial hortan dauden klabeak, edo Brexitaren atzean dauden klabe ekonomikoak ere bai, zerikusi handia daukate Europa etorkizunean zer izango den dagoen borroka hortan, ez? Batzuei interesatzen zaie Europa eta Europako herriak ahulak izatea eta modurik ez izatea aurre egiteko Estatu Batuei edo eta Errusiari adibidez, ez? Eta, bueno, esan nahi dute saltza handia dagoela eta urte oso erabakigarriak izango direla. Beti ere, bueno, koronavirusak uzten badigu bizitza erdi normal bat berreskuratzen, ez? Eta bueno, ikusi beharko dugu irailetik aurrera gauzak nola datozen. Bai, argi dago ez, orain agian erabakiren bat gaizki edo ondorio txarrak izan ez gero, Europa ere igual pixkat arriskuan bezala egon daiteke, ez? Bai, bueno, eske guk esan genuen, lehen galdetu didazunean, ez, funtsen inguruko akordioaz eta guk lehen aterazenean ere esan genuen. Bueno, postu egin ginen, dirua bazetorrelako eta bat, baina esan genuen, beti bezala Europa berandu zetorrela. Koronavirusaren pandemiarekin martxo hasieratik gutxi gora behera daramagu, eta 5 hilabete kostatu egin zaio Europari, ez, azkeneko Europako kontseiluan erabaki hartzea funtsa horiek egongo zirela eta nolakoak eta akordio hori iritsi arte. 5 hilabete olako emergentzia batean egonda, pentsan, edo ustez, eskandalagarria da. Horrek zer uzten duen agerian, hain zuzen, Europar instituzio horien eraginkortasunaren defizita, ahulezia, eta oso nabarmen gelditzen da Europar instituzioak oraindik ere badirela estatuen pantalla bat. Estatuak direla atzean benetan erabakiak hartzen dutenak, ez? Ez dagoela integrazio prozesua ez dela batasun politikora iritsi. Beraz, nik uste dut azkenean akordioa hartu egin dela, gehien bat Alemaniak Merkelek egin zuelako hausnarketa bat eta esan zuen, bueno, segurazki niri ez dit grazia askorik egingo. Nik Europar Batasunean jartzen dudan dirutik hegoaldeko estaduek milioiak eta milioiak eramatea subentzio bezala, bueltatu beharrik gabe, baina hau egin ezean izango duten egoera hain kalamitosoa izango da, segurazki eurozona, eurogunea arriskuan egon daitekela. Eta orduan, hori ez da egoera on bat Alemaniarentzako. Alemaniak izan dezakelako dirua eta potentzia industrial bat izan dezake, ekoizle bezala, ez, izan daiteke, potentzia industrial bat izan daiteke, baina ekoizten duzun horrek izan behar du merkatu bat. Eta Alemaniak bere merkatuen parte handi bat dauka hegoaldeko. Esan nahi dute, saltzaile on bat bezala, produktu banoak egin behar ditu, baina bere bezeroak ere zaindu egin behar ditu. Eta kasu honetan, Alemaniak hartutako erabaki horren ondorioz, hegoaldeko estaduak, Europako hegoaldeko estaduak, zaintzen ari da, behintzat hiltzen ez uzten, berak ere egoera bidegarri bat izateko. Beraz, guk horregatik esan genuen, horrek erakusten zuela, benetan, nire ustez irakurketa zuzena da, arrisku hori hor dago. Bestela, Europaren interbentziorik gabe, hegoaldeko ekonomiek ez daukatela onera bueltatzeko modurik. Horrek eskatzen duen dirutza ikaragarria delako. Hitz egiten ari gara, 750.000 milioi datozkiola Espainiari da, eta igual 750.000 milioi azkar esaten da, baina pentsatzen nolako dirutzataz hitz egiten ari garen. Orduan, esfortzua handia da. Esfortzua handia da, handiagoa beharko luke, Europako Parlamentuak kuantifikatu egin zuen 2.000 milioitan Europa osoan
koronavirusak izango zuen eraginari aurre egiteko beharko ziren funts berrien kopuru hori ez, eta etzen kuantifikazio esageratu bat. Baina, azkenean, eren batean gutxi gora bera ustea erabaki dute, ikusiko dugu. Baina, argi dagoena da, eta hortan ere pentsatu behar dugu, diru horiek bukatuko direla, 7 urteko epe batean banatuko direla, eta bitartean ez dela birplanteamendurik egingo, zeren hori erabat lotuta egongo da Europako 7 urteko aurrekontuarekin. Orain erabakiko dena, eta ja erabakitzen ari dena, ja dago erabat finkatuta 7 urterako. Aldaketarik ez. Orduan, ikusiko dugu. Eszenatoki interesgarri batean. Bai, oso aldagarria, baina oso interesgarria gehien bat oso gauza handiak daudelako mahai gainean, eta horiek erabaki dezakete bide batera edo bestera zein izango den Europaren etorkizuna, eta gu hor gaude, eta nahiz eta herri txiki bat izan, gainera interesa daukagu gauzak ongi atera daitezen. Eta gero, herri txiki bat aspirazioa daukana, noizbait estatu ere izatea Europa hortan, ez? Eta beraz, guk ere, nire ustez, egin beharko dugu, behintzat, abertzaleok edo independentistak garenok, Euskal Herria estatu europarra izatea nahi dugunok, eztabaidatu beharko dugu guk ze eredu europarraren alde egiten dugun, ez? Mahai gainean bi daude, federala, ez? Integrazio eredua amaieraraino eraman nahi duena, eta gero, ez dakit nola esan, jovesianoagoa edo estatuetan oinarritzen den eredu hori, ez? Europa pantalla bezala daukana, eta pentsatu behar dugu independentzia aspirazio demokratiko horiek non daukaten kokaleku hobea batean edo bestean. Nik uste dut lehenengoan dela, baina eztabaida hori ere egin behar dugu. Ez dakit ja bukatzeko zerbait faltatu izan den esateko eta gehitzea gustatuko litzaizuken edo... Ez, gehien bat ikuste dut, importantea dela euskal ikuspegi batetik presente edukitzea egoera hau guztia, zeren nik konturatzen naiz Bruselako lanean, Europarlamentuan, askotan, hitz egin behar dugu oso gai desberdinetaz, eta nola gu integratuta gauden estatua badaukaten Europarlamentari beste askorekin batera talde parlamentarioetan, batzutan perspektiba hori galtzeko arriskua dago, ez? Guk batzutan komentatzen dugu, ez dakit nork esan duen hori oso ongi dago, berak badauka bere estatua, ulertzen? Berak badauka ordezkatzen duen estatu bat, eta estatu bat kontsolidatuta, zen nahi dut guk ezin dugula Europako etorkizunaren inguruko eztabaidat egin, alemanak bagina bezala, edo italiarrak bagina bezala. Beraiek badauzkate beren estatuak, eta beraz, interes hori zaindu egin behar dute. Guk hori oraindik ez dugu lortu, ez? Eta krisi egoera hauetan, benetan nabaritzen da, Europar testu inguruan, estatu baten izenean ezin aritzeak izugarrizko ahultasunak gehitzen dizkiola lan politikoari, ez? Erabakiak hartzeari begira, edota, lehen esan dizuen bezala, ez? Ez gara estatua, beraz, ez gara Euskal Herria, ez da Bruselaren erreferentzia funtsak banatzeko. Ez Euskal Herria, ez Euroregioa, ez Iruña, ez Gasteiz, erreferentzia bakarra Madrid da. Eta nik uste dut eztabaida horren testu inguruan helburu izan behar du horrelako egoerekin bukatzea. Komplikatua dena da. Baina, kostako da, baina lortuko dugu, ez dauka ez aletzen. Mila esker. Fernando etortzeagatik eta kontatzeagatik pixkat honen inguruan. Zuei eta zuen esanetara. Hurrengora arte. Bai. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira.
Beste zalantzarik baduzu, deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Kaixo, egunon, Edurne, zer moduz? Oso ongi, udara pasa nahian, ja denbora hobeagoak etortu diren. Ea, bai. Eta, bueno, duela gutxi jakin izan dugu ez, errege emerituaren iesaz eta asko hitz egin da horri buruz. Zuek ze iritzi duzue? Bai. Bueno, lehenbiziko iritzia da lotsagarria izan dela ies hori, ez? Nik uste dut behin eta berriro gertatzen zaiguna hemen dugun monarkiarekin da dela orain azaldu den bezala. Ez dagoela herritarren interesen menpe guztiok bete behar ditugun legearen menpe, baizik beren interes pertsonalitara, ez? Eta hau adibide da berriro ere. Eta espero zenuten halako zerbait gertatu zitekela? Bueno, azkenengo hilabetetan asko hitz egin da, ez? Suitzak ikerketa fiskalak, hango fiskalak ikerketa korrupzioari irekia zuenetikan, asko hitz egin dute, zer egin beharko litzakeen, zer erregaren titulua kendu, hemengo fiskaltzak ikerketa bat atera, hainbat ahots egon dira, ez? Eta tartean ikusi duguna da, Pedro Sánchez eta Felipen artean, ibili direla hor, akordio bat lortzen, ez? Eta nik uste dut lortu duten akordio oso okerra dela, monarkia berari oso leku txarrean jartzen dio, berriro ere azaltzen delako, legeztikan ies egin nahi dutela, ez? Eta nik uste dut oso okerra izan dela erabaki hori. Monarkia asko zero hobeto ikusiko litzake beste erabatera jokatu duten, ez? Esan den bezala, tituluak kendu eta legearen jarri beste edozein korrupzio bezala. Gobernuak korrupzioaren kontra egin behar du, berdin da nork egiten duen delituak, ez? Eta honen arira, deklarazio instituzional bat sinatu zenuten beste partidu politiko batzuekin batera, eta deklarazio honen bidez zer aldarrikatu nahi zenuten? Bai, bueno, oraingoz bi deklarazio aurkeztu ditugu, bat iesa jakin genuenean, abuztuaren 4ean, azaldu genuen lehenbizikoa, eta hor eskatzen dituen hainbat gauza, ez? Lehenbizikoa, tituluak kentzeko, errege eta majestat tituluak kentzeko, hemengo fiskaltzak ikerketa bat irekitzeko eta sakon investigatzeko zerakatzen ari zen suitzak ari den bezala, bestea izango litzake, egiten ari diren kanpaina monarkia garbitzeko salatzea, eta aldi berean, balore errepublikanoak defendatzen dituenak, kanpaina bat egiteko hori defendatzen. Eta bigarrena izan da, abuztuak 12an, bere garaian, 88an urralburu eman zion gobernuko urrezko medaila kentzeko, ez? Batez ere, errege izandakoak demostratu duelako medaila horrekin aipatzen diren baloreak ez dituelako betetzen. Esan dezagun, balore demokratikoa eta merezimenduak izan behar dute, gizarte solidario eta justo baten alde lan egitea. Eta noski, hori garbi dagoen duela bete. Eta erregearen tituluak kentzeak zer suposatuko luke? Zer aldatzen da titulua izan da ala ez izan da? Bueno, hor eztabaida bat badago. Badakigu gure konstituzioan esaten duela erregeak legez kanpo dago. Ezin dela ezerta inputatu. Eta hor batzuk esaten dutenak horrek babesten diola errege moduan egiten dituen lanari, esan nahi dut gobernuaren menpe egiten dituen lanak, baino pertsonalki egiten dituen ekintzak ez dikera egongo horren legearen kanpo. Eta beste batzuk esaten dute beti babesten duela. Orduan, claro, errege titulua mantentzeak nahi esan du lege horrek babestea, ezta? Badira beste batzuk esaten dutenak 2014an aplikazio egin zuenean egitaren izenean, eta bera errege ez da normal denetara errege, orduan beste pertsona batzuk akio bezalako izango dakela legearen menpe, eta orduan orain 2014tik ostera egiten dituen delituak balima daude edo edozein ekintza
ikerketa egin behar direla, eta hor gaude, ez? Nik uste momentu honetan egin behar dena da, tituluak kendu edo ez kendu, nik uste tituluak kendu behar dela, baina hortik aparte ere, fiskaltzak ikertu, eta deliturik baldin espetxeratu, ies egiteko arriskua baldin badago, beste batzuk bezala, eta funtzio bat, epaiketa justu bat izan beste dut bezala. Eta uste duzu orain gertatu den guzti honekin, monarkia agian kolokan egon daitekela, ala nola ikusten duzu monarkiaren egoera momentu konkretu honetan? Bueno, nik uste dut monarkia gehiagikeri asko izan dituela 52 urte hauetan. Denbora luzea egon da, legearen menpe jartzeko monarkia, bere gehiagikeria eta bere duzarrenak nundi datozen edo ez hartzeko eta jendeari ezagutera emateko, eta hainbat gauza egiten altziren, baina izan ditugun gobernu guztiak egin dutena da guztiz kontrakoa. Gehiagikeri guztiak azaltzen zirenak eta ezagutzen egitunak iskutatzen saiatu dira, pixka bat ez mangutzen hori dena eta lehuntzen, eta hori nik uste dut monarkia berarentzako okerrera joan dela, eta momentu honetan oso momentu ikaragarrian dago, oso kolokan dagoela pentsatuko nukeri jendearen aurrean, ez? Orduan, uste duzu hau dela errepublika planteatzeko momentu egokia? Bueno, esan behar da, Franco hiltzenean, diktadura bukatuta, egon omenten akordio bat erreferendum bat egiteko momentu horretan, monarkia edo republika jendean erabakitzen, jendeen artean erabakitzen. Eta esaten dute adostutzuaretek ez zuela hori inoiz bete. Guk, errepublikarrak, pentsatzen dugu, 52 urte hauetan beti momentu asko egon direla hori egiteko eta hori garatzeko, eta horren defentsan izan gera beti. Eta pentsatzen dugu momentu honetan garbi dagoela, alde batetik errepublika izan baginen, errepublikako buru izango zenak ez zuela monarkik egin ditu egikeriak egiteko ahalmenik izango, eta hori bakarrik arrazoi potolua da errepublika bat eskatzeko, badaude beste bat ere, esan dezagun, denok berdina berala, oso arrazoi potoloa dela, monarkiak ez du berdina izan nahi, eta ez du hori beteko, eta ez da nahi bete ere, emakumearen diskriminazioa monarkia bertan hor dago, eta punta ere izango genuke hemen bigarren errepublikan sortu ziren baloreak momentu hartan Europan zeuden gobernu diktadura asko ziren eta haien artean oso aurrerakoiak izan zirenak, eta oraindikan goramen ere oso baliagarriak direnak, eta gure egoera politiko nahasiaren lagunduko lioketek, ez? Esan baterako, demokrazio parte hartzaile bat sakontzeko, jendearen esku erabakitzeko ahalmen asko jartzeko, errepublika federal bat sortzeko, nazioarteko errespetuz tratatzeko eta beste egoera berdin batean eta solidario batean garatzeko etorkizuna, eta batez ere zerbitzu publikoak eta jendea lehenbiziko mailan jartzen, ez? Bigarren errepublikak egin zuena, osasun saila, hezkuntza eta gizartearen ekonomia denen menpe jartzeko eta interes orokorraren menpe jartzeko. Eta etorkizunera begira, zer uste duzu gertatuko dela orain? Bueno, nik uste dut saiatuko direla ezer ez gertatzen. Dana berdin jarraitzen, baina nik uste dut benetan bilatu behar duguna eta jendearen artean lortu behar duguna da benetan gizartetik ateratzeko den mugimendu zabal eta sakon bat errepublika bat eskatzen eta bukatzeko benetan gehiagizko monarki itxu honekin. Eta uste duzu gauden egoeran, ez, pandemiarekin, koronavirusarekin hori posiblea izango dela eta hori gertatuko dela? Bueno, nik uste esperantza badagoela, nik uste egiten ari diren guztia okerrera doala, beren
irudientzako eta bere historientzako, baina, bi Espainiak hor daude, ez? Monarkia egiten duena, defendatzen duena, bultzatzen duena, errepublikarra, ez? Orduan nik uste sakonki lana egin behar dela oraindikan, ahalmen hori guztia lortzeko, ez? Luzera joango da seguraski, baina, esperantzaz dugu batzek. Orduan lanean jarraituko duzu, ez, alderdi horretan? Bai, horrekin behar da. Eta nik uste lana ere gainera, ez da bakarrikan orain izaten da republika eskatzen duguna, esker muturrekoak erala, nik uste zabalago egin dela hori, benetan saltzen monarkiaren gehiagikeriak eta ez dirula ezertarako balio monarkia honek, ez? Ez dakit ja bukatzeko zerbait gelditu izan den esan gabe edo zerbait gustatuko litzaizuken gehitzea esandakoari? Nik uste dut esan dena, ez? Nik uste informazio asko behar dugula eta, edabideak jokatu duten lana orain arte monarkia iskutatzen eta monarkiari barkatzen egin dituen gehiagikeri guztiak beste jokaera bat eskatuko nioke askoz zuzenago eta askoz herritarren alde egitekoa, ez? Mila esker. Edurne gurekin hitz egiteagatik, eta ikusiko dugu nola doan kontua evoluzionatzen. Bale, pasa ongi, nire zertuei. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Julen Alonsoren bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker, horregoteagatik eta bihar arte. Pertsonak ondarraleak mundua den ondartza, batzuetan geldik daude, beste askotan martxa. Ez uste ezer garenik, ez ibili zalantzan, batua den korronteak, garabiltza gantza. Ondarrezko erloju bat jarri zizan,
goiko latu handiak heldu diren artean, korronteak jarri gaitu elkarren apartean, aro berri bat asteko txokora